Gorka eta Noemi, Portugaleteko mintzodromaren antolatzaileak zarete. Bueno, besteak beste, ez gara bakarrak, ez da? Jende askok laguntzen du ekimen honetan eta gu beste bi gara, ez da? Gure ekarpentsoa egiten. Zenbat lagun parte hartu dute aurten? Orain goizeko txandan izan ditugu 70 bat, eta gero arratsaldean izango dugu 5etan bigarren txanda, ez dakiz zenbat ditugun izen eman da, 40 bat edo, orotara 100 bat. Nahiko kopuru txukuna eta gu pozik. Eta zelen ikusi duzu, jendea? Pues nik parte hartu dut talde batekin eta ikusi ditut oso animatu. Benetan animoso hartu dute parte, gustora hartu dituzte gaiak, oporrena izan da favoritoa. Zeintzuk izan dira gaiak? Gaiak izan dira, lehena izan da, aprobetxatuta hauteskundeen uholde hau izan dugula, izan da, alkate izango bazina zer egingo zenuke, o zer aldatuko zenuke herrian. Bigarrena izan da, itxuraren inguruko gaia, ia garrantzi handi egia ematen diogun itxurari eta hirugarrena oporrak. Oporraken gaia klasiko bada, urtero ekartzen dugu eta egia esan jendeari gustatzen zaio. Oporrena, ez da? Hartu dute, gogo handiz, oporrak, txalo eta guzti egin dute, eta, nabaritzen da gogoa dutela, ja, deskantzatzeko, eta, ondo hartzen dute olako gai bat. Portugaleteko euskaltegietatik etortzen dira, ezta? Hori da, etortzen dira Saribari euskaltegitik eta gero Udal euskaltegitik ere bai. Eta hortik aparte berbalagun batzuk ere hurbildu dira. Guk normalean deialdi zabala egiten dugu, badakigu gehien bat etorriko zaizkigula euskaltegietako ikasleak, baina baten batek nahi badu parte hartu, ongi etorria da urtero, datorren urteari begira esaten dut. Zuek jarraitu deialdia egiten eta gainera argi utzi behar dugu, sosketa bat egiten dela eta sariak oso potenteak direla, ezta? Sari txukuna, jendea gainera galdetu du, arratsaldean ere sosketak egongo dira, jendea geratu da horrekin, baina egia esan pozik hartzen dute. Azkenan haientzat ere pizgarri bat da, eta bueno. Claro, eta iragarri ere iragartzen dugu kartelean, sosketak eta opariak egongo dira, eta hori jendeari gustatzen zaio, eta guk pozik ematen ditugu opariak, claro. Rena, mintzodroman parte hartu duzu? Bai. Sosketa bat eginda? Eginda eta tokatu. Baina zuri ez zaizu tokatu? Niri ez zaitu tokatu. Baina ikusiko ditugu, sosketatu diren gauzak. Gauzak, bai. Beitu, agenda bat, oso polita. Bai, oso polita, bai. Bai, hartu. Agenda bat. Gero tokatu zaio agurtzaneri botilla bat, oso ongi. Gero... Hau pasada bat da, Ezak izan dena, Bai, ikusiko duzu. Hau... Bai, gorde. Gordeko dugu. Hori da. Beitu, Kasko supermodernoa. Beitu, Eta... Datorren urtean nik parte hartuko dute. Oso boligrafo polita. Oso polita, bai. Horia. Eta, beste kuadernotxo bat. Eta lau zenbakia. Bai? Titularra, berri honen titularra, Portugaleteko mintzodromoan parte hartzeak, saria du. Bai, badu. Eta hemen dago froga. Eta ongi pasatzen da? Oso ondo, pasatu dugu. Egin duzu euskeraz. Dena, ezagutu dugu jende berria, eta nik behintzat ondo pasatu dut. Eta klasetik atera gara. Hori da, eta gainera eguraldi aproposa. Aproposa izan dugu, ze guzkitan, igual bera handiago pasako genukeen, baina orain ondo gon gara, vamos. Beraz, Lorena, errepikatzeko modukoa? Arratsaldean bueltatuko gara. Bai, arratsaldean bertan? Bai, niri tokatzen zaidan. Bai. Orain goan ez zaitu. Saiatu. Bai, venga. Eskerrik asko. Zuri. Agur. Pero, eso te dago. A ver, me soy de gora, venga.